Txarrean, Otxandono jauna, eskerrik asko, gurekin izateagatik. Entzun berri dugu Imanol Pradales, Radio Euskadin, kritiko xamar, zuek etxebizitza plana, 30K plan hori aurkeztu zenutenean, jeltzalei bidali zenioten mezu horrekin. Ez dutela nahi, zer egin etxebizitzaren arazoaren aurrean, eta adierazi du Pradalesek ez duela onartuko alako mezurik, zer ditu zaizu? Bueno, nik uste dut, azteko eta baina hasi beharko ginatekela onartzetik, daukagula arazo potolo bat etxebizitzarekin, ez? Prezioak goraka ari dira etengabe, eta maximo historikoetan daude, geroz eta gehiago da, jendea ezin duena alokairu bat ordaindu merkatu pribatuan, eta ezin diona hipoteka baten kuotari aurregin. Eta ondorioz, etxebiden izena ematen ari den jendea geroz eta gehiago da. Momentu honetan, 110.000 persona daude izena manda etxebiden. Eta zerrenda hori azten ari da esponentzialki, ez? Bestalde, esango nuke, nahiko azterketa objektiboa dela, etxebizitza politika honek utxe egin duela. Geroz eta gehiago baita etxebizitza politikara dedikatzen den aurrekontu publikoa, prestazio bidez, laguntza fiskalen bidez, eta bar, eta geroz eta gehiago da etxebiden izena ematen ari den jendea. Beraz, uste dut, tokatzen dela egitea, uste dut gogota bat, eta planteatzea, baietz, hemen arazo larri bat daukagula, arazo sozial bat, emergentzia egoera bat. Gaztei eragiten diena bereziki, baina ez soilik ja gaztei, baina gaztei bereziki, eta emantzipazioa adina oso altua da, gurean, Europako batazbestekotik oso gora, eta horrek ondorio sozial eta ekonomiko larriak dauzka. Ez soilik soziala, baita ere ekonomikoak. Honek ere eragiten du gure lehiakortasun territorialean adibidez, ez? Beraz, hau baldin badagoera, eta etxebizitza politika honek huts egin badu, uste dut momentua dela norabidez aldatzeko, ez? Eta zentzu hortan EH Bilduk egin du proposamen bat. Eta uste dut proposamen horren aurrean, gobernuak izan behar duela gutxienez jarrera baikor bat, ez? Proposamena hartu, aztertu, eta egin dezagun eztabaida bat, ia soluzio bideak haue diren edo beste batzuk planteatzea dituzten. Pradalesek adibidez, bai esan duela, ikusi duela, zuen politika horietan, 180 graduko ziaboga bat egin duzuela. Nik ez dakit nondik ateratzen duen hori, inolaz... Adibidez, aipatzen zen dutelako, 30.000 etxe eraiki behar direla, eta adierazten zuen Pradalesek duela urte batzuk, eraikitzarena zuentzako, azken lekuan zegoen interesa zen, adibidez. Guk esan izan duguna da, arazo hau, ez dela konpontzen eraikuntza sustatzearekin soilik. Izan ere hemen badago tesi bat, batzuek manejatzen duten, eta hau, eskaintza eskari desoreka arazo bat dela, ez? Eta beraz hemen arazoa funtsean esplikatzen dela, esanez, etxebizitza gehiago eraiki behar diela. Eta etxebizitzaren merkatu aztertzen bada, eta nik uste dut honezkero badauzkagula nahikoa datu eta esperientzia esateko hori ez dela egia, izan ere hemen gertatzen ari dena funtsan da etxebizitza bihurtzen ari dela ondasun espekulatibo bat. Geroz eta gehiago inbertitzen ari dela etxebizitzan, aktibo finantzario espekulatibo bat bihurtzen ari dela etxebizitza geroz eta gehiago, eta hori dela hain zuzen ere prezioak goraka bultzatzen dituena, ez? Boom immobiliarioaren garaian, eta hori, ez da inbeste urte, ez garaia hartatik, 20 urte pasa dira, inoiz baino gehiago eraiki zen estatuan, Espainiar estatuan, Espainiar estatuak eraiki zuen Alemania, Frantziak eta Inglaterra baino gehiago, 3 estatuei baino gehiago, eta prezioak bikoiztu egin ziren. Beraz, esperientziak erakusten diguna da, hau ez dela eskaintza eskari arazo, soil bat inolaz ere. Eskaintza falta dela, baina ez da hori arazoaren muina. Beraz, guk hori da aldarrekatu duguna. Hau ez da konpontzen eraikiz soilik. Hemen jokarauak aldatu egin behar dira. Eta beraz, espekulazioari aurre egin behar zaio, eta beraz, etxebizitzaren merkatua edo sektor immobiliaria desmerkantilizatu egin behar da. Eta hor jarri du harreta. Inoiz ez dugu esan, eraikuntza behar estenik. Eta orain egin duguna da, kuantifikatu, zenbat etxebizitza mobilizatu daiteken egun eraikia dagoen etxebizitza parketik, eta ondorioz, zenbat etxebizitza berri eraiki beharko liateken dagoen eskariari aurre egiteko. Eta esaten duguna da, eskari horri aurre egin behar zaiola, sektore publikoak, etxebizitza publikoak sustatuz. Eta etxebizitza parke publiko handi bat sortuz, ulertuz, etxebizitza parke hori azpigitura sozial estrategiko izan. 30.000 etxebizitza eraikitzea proposatzen duzue, horien finantzazioa bai zehaztu duzuela, nondik aterako lizatekeen diru hori, zenbateko kostua izango luketen, identifikatu duzue non eraikiko lirateken etxebizitza horiek? Horretarako behar dena da lurralde antolatu. Eta behar da lurzoru politika bat.
2015ko etxebizitza legeak esaten zuen hemen lurralde plan sektorial bat egin behar dela, identifikatzeko non eraiki etxebizitza, non eraiki etxebizitza publikoa. Eta 10 urtetan ez da horrelakorik egin. Besteak beste horregatik diogu guk, iragan hamarkada galdu bat izan dela etxebizitza politikari dagokionez. Gaur oraindik ere, ez dakigu eskari hori non dagoen zehazki, eta beraz etxebizitza publikoen sustapena non eta nola egin, ez? Beraz, antolatu egin lurraldea. Eta zentzu hortan ikuste dut, udalak direna noski eragile estrategiko bat. Eta udalen partetik badagoela borondate bat Eusko Jaurlaritzarekin kolaboratzeko, ez? Nik ez dut alkaterik ezagutzen, inongo alderditakorik, ez dagoena interesatua bere herrian, bere udalerrian etxebizitza publikoak eraiki daitezen, ez? Nik uste dut arazoa orokorra dela, lurraldean erabat edatua dagoen arazoa da, noski zona tensionatua daude, eta hirigunetan errealitatea segurazki gordinagoa, segurazki zalantzari gabe gordinagoa da, baina oroar gure lurralde osoa, ez, hartzen duen arazo baten aurrean gaude. Beraz, badago udalen partetik kolaboratzeko borondatea, Eusko Jaurlaritzak egin behar duena da, bere ardura hartu, lurraldea antolatu, lurzoru erreserba estrategiko bat egin, eta etxebizitza publikoen sustapena bere gain hartu. Mai gainean jarritu zen zehaztasun guztien artean, badago bat titular askotan ikusi duguna, data izan dela, zuen hitzetan neurri hauekin, 10 urtean ematen aldiozue buelta bat etxebizitzaren larrialdi honi, ez alda arriskutsua horrelako gai batekin ere bai, data zehatz bat jartzea? Bueno, erreferentzia gisa balio baldin badu, guk Bienako eredua planteatu izan dugu, ez? Eta ez da soilik Biena, Europan badaude beste herrialde batzuk, Suedia eta beste, non egin den etxebizitza publiko handinai bat, sektore publikoaren, administrazio publikoaren partetik, ez? Askotan kritika gisa erantzuten da Bienak 1 urte behar izan dituela eredua eraikitzeko. Eta hori ez da guztiz egia. Bienak 15 urtetan sortu eta konsolidatu zuen eredu, ez? Baldintza jakin batzuetan eta impulso politiko sendo batekin, ez? Nik uste dut emergentzia gora bati erantzun behar zaiola kontundentzia handiarekin. Ezin duguna da, esan, hemen jendea sufritzen ari da, honek arazo sozial eta ekonomiko honek ondorio larria dauzka, jende askorengan, gero ez da jende gehiago da, oinarrizko ondasun baterako sarbiderik ez daukana, bizitoki baterako sarbiderik ez daukana, eta ondoren esan, hartu ezagun hau patxadaz, hemen erreakzio bat behar da, erreakzio kontundente bat behar da, sektore publikoaren partetik, eta iruditzen zaigu 10 urteko zerumuga hori, badela, esango nuke, ez dakit, horizonte temporal, onargarri bat, ez? Nolabait, honek denbora eskatzen du, hau ez da egun batetik bestera konpontzen, ez dago soluzio magikorik, gauza asko egin behar dira aldi berean, erramita kutxa bat behar da, eta politika publiko asko norabide bakarrean, behar da baita ere eskala instituzional guztien arteko koherentzia argi bat, udalen, diputazioen eta Eusko Jaurlaritzaren arteko alineamendu argi bat, baina aldi berean, gure buruari nik uste dut jarri behar diogula etxeko lan batzuk eta epe bat ere, bai. Euskararen legearen negoziazioetan, egon dira mugimenduak azken orduetan, atzo bildu zineten azkenean, EAJ eta Euskal Herria bildu, zer konta dezakezu bilera horren gainean? Zer gutxi kontatuko dut, izan ere, guretzat hau eta beste gai batzuk, etxebizitzaren bai, adibidez, oso gai importantea dira. Momentu honetan badago negoziazio esparru bat, EH Bildu eta EAJaren artean, guk hilabeteak eman ditu itxaroten, ez? Nolabait EAJ zeriz edin gurekin negoziatzera, hasi ditugu negoziazio horiek, eta nik uste dut diskrezioa importantea dela, ez? Gaude arazo baten aurrean, politikaren partetik eskatzen duena erantzun bat, eta soluzio bat. Arazo hori da, epaitegiak hemen oinarrezko konsensu bat hauzetan jarri dutela. Konsensu hori izan da, administrazio publikoak bukatu behar zuela elebidun izaten. Prozesu gradual baten baitan, fleksibleak izanik denok ere, eta egokituz prozesu hori gure herriko, kasu honetan 3 herrialde hauetako errealitate soziolinguistikora, baina prozesu hori iritsi behar zela administrazioa elebidun izatera, ez? Auzitegik hori auzitan jarri dute, eta nolabait tope bat ezarri dute, ez? Hemendik aurrera ezin da aurrera egin, ez? Eta beraz, monok eskatzen du funtzio publikoaren legearen aldaketa bat, enplegu publikoaren legearen aldaketa bat. Proposamen desberdina daude, EAJ badauka proposamak, gu badaukagu beste bat, eta iritsi behar gara akordio batera. Eta hemen,
espektatiba daude guan jarrita. Normala denez, ez? Nik uste dut, zoriontzekoa dela hori, hau da, larritzeko alitzateke, politikarengan, alderdi politikoengan, instituzioengan, espektatibarik ez egotea, ez? Naz, posible da, akordioa, gu konbentzituta gaude posible dela, ez dagoela proposamen antagonikorik, hau borondate politikoaren konpontzen den zerbait dela, elkar ulertzera kondenaturik gaude, denbora eman diezaiegun geure buruari, benetan, konponbide batea izteko. Eta badago borondatea horretarako. Gure partetik erabatekoa. Horregaitik oso serio hartuko dugu hau, diskrezioa mantenduko dugu, hori da atzo elkarri hitzeman geniona, eta denbora dago, lasaitasunez egin behar da, adituen iritziak ere badauzkagu, parlamentutik pasatu dira, askotariko adituak, eta neurri batean, hau bada, nola ematen zaion gure hizkuntza eskakizunen sistemari segurtasun juridikoa, ez? Neurri handi baten hortaz ari gara. Nik uste dut guk bion artean, baina zoi gure artean, nik azkenengo asteetan izan dut aukera sindikatu guztiekin egoteko, aste honetan UGT-rekin egon naiz, eta adibidez esango dut argita hori, UGT-ek ez du zalantzan jartzen administrazioak elebidun izaten bukatu behar duela. Beraz, egon daitik eztabaida bat, prozesu horren erritmoaren eta intensidadaren inguruan, eta egon daitik eztabaida bat, prozesu hori nola blindatu behar den juridikoki, eta hor egon daitezke proposamen ezberdinak. Baina hau baldin bada eztabaida politikoa, ez zait iruditzen, hain zaila denik korapilo askatzea, ez? Borondateko politikoa behar da, goi mailako politika egintza bat behar da, ez? Interes epelaburreko alderdikoiak alboatea utzi behar dira, ondo lan egin behar da, diskrezioz lan egin behar da, proposamen zehatza jarri behar dira mai gainean, sendotasun juridikoa daukaten planteamentuak egin behar dira, eta hori hola egiten bada, nik uste posible dela tradizio politiko desberdinen artean iristea adostasun batera. Uste dut hemen posible dela hori egitea eta gu saiatuko gara horretan. Zuen aldetik borondatea bai, baina ez gertatzen da jeltzalekin, ez azkenen agerraldi batean, zuei eskatu zizueten abstentziora jotzea beraien proposamenaren aurrean eta ondoren horren gainean negoziazioa. Ez dakit aldaketarik egon den beraien jarreran? Guk uste publikoki izan dugula eta pribatuan ere izan diogu, negoziatzeko modu hori ez da ulergarria, ez da onargarria, uste dut inork ez duela olakorik onartzen, uste dut beraik ere ez dutela olakorik onartzen, ez? Ez da Gernikako estatutuaren kompetentzien transferentziak ez dut uste horrela negoziatzen dituenik PNVek, edo alako jarririk onartzen duenik adibidez gobernu espainolaren partetik, ez? Izu hemen bi proposamen daude, proposamen zilegiak biak ere, bi proposamenak hartu behar dira aintzat, eta negoziazio baten bi parteak egon behar dira prest mugitzeko eta elkargune batera hurbiltzeko, ez? Hori da, negoziazio bat, beste zerbait, ez? Beraz, momentu honetan ikustu fase hori gainditu dugula, berdinen arteko negoziazio batean gaudela, eta, egin zala bidea negoziazioak. Bide horretan, jarri duzu edatarik, badago hurrengo bilera baterako egitaraurik, edo? Bai, badago, eta jarrituko dugu elkartzen, eta prozesu bat egingo dugu elkarrekin, eta, nik uste dute hause dela izuzen ere, ez, gauzak ondo egitea, eta batez ere esango nuke normaltasunez egitea, ez? Bi talde parlamentario gara, Gasteizko parlamentoan ordezkaritza dugunak, 27 legebiltzarkide dauzkagu bakoitzak, bi lege proposamen daude, bietako batek ere ez du gehiengori, parlamentu hortan lege proposamen hori hartzeko, ateratzeko, beraz, negoziatu egin behar dugu, berdinen artean, eta hori da normala, ez, politikan, egin dezagun normala dena. Azken asteetan mundiala izan da polemikaren zentroan egon den gaietako bat, 2030ko futbol txapelketa horren egoitza, jeltzalek zalantzan jarri ostean, Donostia eta Bilbo egoitza izan behar direnik edo ez. Azken orduetan eneko handu eza entzun dugu, esaten espero duela alako erabakirik ez zartzea Sabinetxean. Euskal Herria Bildutik nola jarraitzen ari zarete, ez da bai da guztia? Batetik, bada beste polemika bat, ez, jartzen dena eztabaida publiko mediatikoan, bi gobernu bazkien arteko beste polemika bat, berain arteko harremanak ez omen dira oso onak, ez? Halako kontuak, lehenik eta behin, hitz egin behar dira pribatuan, gobernuan daude, instituzio guztietan, erabakiak hartu behar dituzte, lehenik eta behin, hartu ditzatela edo saiatu ditezela erabakiak, aktuarreko erabakiak konsensuz hartzen, hortarako daude koalizioan gobernatzen. Atzo,
Eneko Andueza berak esan zuen, ez duela ontaz Aitor Estebanekin hitz egin, eta, bueno, deitu diezaiola, arrapostu egin zion, ez dakit, uste dut, bueno, badela beste polemika bat, adierazten duena, PNV eta PSen arteko harremanak ez diela batere onak, eta horrek ondorio bat badauka, ez? Ni ustez da ez egon kortasuna, ez? Memea gora bera, eta alako argazkiak, eta alako kontua gora bera, herri honen garapenaren ereduarekin, zerikusia daukaten, gai funtseskoen inguruan ikusten ditugu eztabaida, baina ez zoi gainera, ez nuke esango eztabaida sanoa direnik, dira eztabaida ospinduak eta kasu batzutan toksikoak ere, iristen ari dena kodigo edo forma batzutara beste leku batzutan dienak, ohikoak, zehazki Espainian, ez? Beraz, bueno, hori esango nuke batetik, bestetik. Iruditzen zait, hemen badagoela mundialaren afera honen inguruan evento handien inguruko pizkat eztabaida bat trasfondoan, ez? Uste dut azkenengo urte luzetan hemen apustu bat egin dela evento handien alde, ez diote evento batzuk noski interesgarriak ez diren igerri honentzat, ez? Baina bai egonda joera bat, bueno, ez, alik eta evento handi gehien gure lurraldean horrek gurean usten duen inpaktu ekonomikoa, berehalakoa interesatzen zaigun neurrian, ona da eta apustu hori egin behar da. Eta uste dut horrek muga argi bat ere badaukala, ez? Hori kontrastean jartzen badu gure industriaren egoerarekin, nik uste dut, herri hau neurri baten desindustrializatzen ari dela, edo badagoela desindustrializazio prozesu isil bat, ez, gertatzen ari dena. Iazko datua da, 2025koan kanpo inbertsioa 50% jaitsi zen, hemen keskatzeko zantzuak baditugu, eta beraz, evento handi garamatzate ekonomia terziarizatu batera. Eta asko turismoari emana dagoen herri baten garapenera, ez? Eta nik uste dut, hor badagoela ja tope bat, gizartea mailan ere badagoela neke bat, ez? Eta, segurazki alderdi politikoak hasi dira kuestionatzen, orain arteko politika honen jarraipena auzitan dagoela, ez? Eta, uste dut trasfondoan badagoela eztabaida hori. Mundialaren polemikaren barruan, gobernukideen arteko desadostasun horiek aipatzen zenituen, beraien arteko harreman horiek, zuek oposizioko alderdirik bozkatuena bezala, zer nolako harremana duzu Eusko Jaurlaritzarekin badituzu kontaktuak edo nola definituko zenuke? Harremanak justu normala direla, ni Pradales lehendakariarekin harremana badut, normala, kordiala, beste modu batea ezin du izan horrek, ez? Eta alderdi politikoekin, gobernua sostengatzen duten alderdi politikoekin guk harreman normalizatu dauzkagu. Esango nuke garela mundu guztiarekin hitz egiten duten bakarrenetariko garela gu, ez? Ez horiek alderdi politikoekin, sindikatu guztiekin, egoten gara maiz, sarri, esan dut berriki nik neuke erronda bat egin du sindikatu guztiekin, hizkuntza askakizune harira, eta ez horiek Euskal Herriko alderdi politikoekin, baizik ere, baita ere, estatuko alderdi politiko guztiekin dauzkaguk harremanak, ez? Dedikatzen gara harreman politikoak zaintzera. Hori ostatzera harreman horiek, konbentzituta bai gaude, garai honek eskatzen dituela desberdinen arteko adostasunak, ez? Mehatxu larria daude, etorkizunari begira, ez? Ultraskuinaren esango nuke oldarraldia badela mehatxu larri bat, eta hori Espainiako gobernu eritsi daiteke, eta Euskal Herrian ere baditu erronka sozial, politiko, ekonomiko handiak, eta erabaki potoloak hartu beharko dira, eta jauziak beharko dira, ez? Tartean, estatus politikoan jauzia behar da, eta horrek eskatzen du, ezinbestean, tradizio politiko ezberdin arteko, gutxienez, elkar ulertze bat. Adostasunak saiatzeko, eta elkar ulertzeak eskatzen du, harreman politikoak zaindu eta elikatzea, eta hortara dedikatzen gara. Hain justu, estatus berriaren gainean galdetu behar nizun, Euskararen legearen negoziazio horietan, kafearen metafora erabili zenuen duela aste batzuk, kafea hotza gelditu zela, estatus berriaren kasuan, nola dago kafe hori? Bueno, ez dakit kafe gehi hartzen den, mai hortan, baina, harremanak etengabeak izan dira, negoziazio prozesu hori garatzen ari da, gozatzen ari da, aurrera pausuak badaude, eta orain egin behar da prozesu hori bururaino eraman, ez? Denbora mugatua da, ez dakigu, beti berdina esaten ari gara, ez? Hasieratik, ez dakigu aurrerapen elektoralik egongo den, denborak aurrera egin ala, begibistakoa da gutxi asko,
legegintzaldia agortu egingo dela, hauteskundean ja noiz izango dien, ez da irrelevantea, ez? Denbora, badakigu ze denbora daukagun, aurrean, eta denborari behar da aprobetxatu, eta behar dugu akordio politiko bat, herri honek josi bat eman dezan, estatu horrekin daukan harreman ereduan, ez? Behar baitu beste harreman eredu bat, garaiko erronka sozialei aurre egiteko, ez? Bestelako kompetentzia batzuk, bestelako botere maila bat, bestelako blindaje bat, kompetentzia horiena, ez da gertatu azkenengo urte luzetan gertatu dena Gernikako estatutuarekin, ez? Nik uste zentzu hortan, eztabaida politikoan erdigunan honek beharko lukela, ez? Eta nik askotan esan du Gernikako estatutua betetzea bada aurrera pausu bat, ez diot hori ezetzik esaten, baina Gernikako estatutua da nolabait estrategikoki lastatua dagoen instrumental juridiko politiko bat, ez? Eta beraz, garaiko erronki aurre egiteko behar dugu bestelako estatus politiko bat eta bestelako harreman bat estatu horrekin. Gure izaera nazionala onartuko duena. Eta gobernukideen arteko desadostasunek nolabaiteko eragina izan dute elkarrizketa horietan edo jarraitu dute, orain arte bezala? Bueno, nik uste dut bi esparru diela oso desberdinak, ez? Negoziaketa hontan, estatus politikoan inguruko negoziaketa hontan, hiru alderdiok gaude, ez? Eta beraz, nik uste dute ez duela eragiten hainbeste, beraien arteko harreman kaltetu horrek ez duela inbeste eragiten prozesu honetan. Lehendakaria ekainan zain biltzekoa, okeraz banago, zuekin alderdiekin jakiteko pixka bat nola zijoazen elkarrizketa horiek, adierazi du azkenean uztailan izango direla, horren gaineko berririk edo baduzu edo zer esan nahi ote duen atzerapen horrek. Nik ulertu dio danagatik esan du pentsatuko duela, erronda hori deitu ala ez, segun eta ze aurrerapen ematen dien urrengo asteetan. Nik uste dute ekaina edo uztaila berdin zait, uda hasiera dela momentua ebaluatzeko zein puntutan gauden. Eta ondorioz, falta dienen lan horiek nola bururatuko ditugu urrengo hilabetetan. Esango nuke urte hau bukatu horretik. Zeren 2027 hasiera hauteskunde kanpaina betean egongo gara, ez? Eta hauteskunde logika horiek gerozta indartsuak izan, gerozta gehiago baldintzatuko dute dena. Beraz, uste dut, uda hasiera hau dela momentua ebaluatzeko non gauden eta nola bururatuko ditugun lan hauek. Niri lehendakariaren diskursoan pixka deigarria egiten zait nola hartzen duen oso posizio pasiboa, ez? Eztabaida honetan, ez? Alderdiek negoziatu dezatela eta, ikus dezagunia zer egiten duten, ez? Baina, kontziente baldin bagara, herri honek, eta kasu honetan 3 herrialde hauek behar dutela beste estatus politiko bat, erronkea, sozial, ekonomika aurre egiteko, berriz nahi transizio energetikoa den, hezkuntza den, migrazioen auzia den, ez? Klabijorekin, Kanaristako presidentearekin elkarlana izatea migrazio auzietan oso ondo dago, baina herri honek behar du ikuspegi autozentratu bat. Ze migrazioen auziarekin gauza asko dauzkagu jokoan herri gisa. Ekonomikoki, kulturalki, sozialki, hizkuntzaren ikuspegitik ere, bai? Beraz, pentsatu behar duguna, ze migrazio politika behar dugun, eta hortarako ze eskumen behar ditugun. Eta horrela, zerrenda maigabea da, ez? Beraz, hori horrela baldin bada, orduan uste du lehendakariak zentralitate handiago eman behar dio eztabaida honi eta berak papel aktibo bat hartu behar duela prozesu honetan. Beraz, ebaluatu dezagun non gauden eta guztiok ere bakoitza dagoen lekutik eta dagokion roletik, alderdi politikoak dagokien roletik, baina lehendakari batek ere eta gobernua dagokion lekutik nola bultzatu dezakeen akordio politiko bat egon dadin 2026an bertan. Emango du denbora, aurten lortzeko akordio hori? Denbora badago. Denbora asko galdu dugu, esango nuke, inpas bat ere egon izan da, 6 hilabeteko inpas bat, baina denbora badago. Eta beraz, borondate politikoa importantea da, hontan ere bai, noski, baina batez de importantea da, gutako bakoitzak nola dimensionatzen dugun eztabaida hau, eta nola ematen diogun lehentasuna. Ze, azken finean, lehentasunen arabera ere, horrek eragiten du, ez? Gauzak aurrera edo atzera egiten duten. Peio Etxanen, Etxanen Belduren bozera maila Eusko Legebiltzarrean, eskerrik asko gurekin izateagatik. Bi esker, hurrengo arte.